Gu bizi ginen Donostian. Ni jaio nintzen Donostian. Bai. Eta izena ipini zien, aita puntako, ama puntako, eta jaio nintzen Iruñakoa. Maria Juana Sebastiana. Ondo. Eta, bueno, ban bizi izen itzan, honea askotan etortzen ginen, ze amama hemen genduken, etxe hontan gainera. Eta, bueno, askotan etortzen ginen, udaran da hola. Baina bestela eskolan da dana han, txikitan han egon ginen. Ze urte arte egon zinen han, Donostian? Gerria hasi zen arte, 6 urtera arte hola. 5, 6 urtera arte egongo zen. Eta gainera akordatzen naiz, nola esaten ziren, nere ahizpa zan, zarraua, eh? 4 urte zarraua. Eta arek ipini zioen ja, soineko bat, dantzen egiteko, berdia, zuria Eta gorria. Eta gorria. Eta nik esaten nion, nik nahi dut, nik nahi dut, eta zu datorren urtien, zu datorren urtien. Eta hua jute zan dantzara, nire ahizpa, eta ni bidetan. Eta, bueno, ba, gero, etorri ginen Elorriora, Zenbat anai arreba zinen? Udara baten eta hasi zan gerria. Ez lehenengo, zenbat anai arreba zinaten? Bai, 6. 6 anai arreba. Bai. Aita eta ama, eta ni, 6. Bueno, eta, ni eta 5, 6. Bai. Zure aitxeak eta ze egiten zaban, basarri izan, lanian, nun? Nere aitxe basarrikoa zan. Matxemendakoa, han, mendi batekoa, basarrien mendi bat. Eta lana entzun, ba, basarrien. Eta esate zioen iketzare entzula, eta iketza egiten, da, hola. Baina gero, ba, ezkondu zan nere amakin, eta nere amak ez zekien ezer ez, basarriko kontuik. Nere aita jun zan, soldau, Madrilera. Eta ez zekiten euskara, erderaz, bat erderaz, eta, bueno, ba, han, zeukan, lagun bat Matxementakoa, kozinero, juten zan area, eta nere ama eta Bergarako bat, han lanien zenen, markesa baten etxien. Eta nere aita nola juten zan asko, area, Matxementako kozinera ikustera, ba, geroa, ba, han esautu zien, eta, ba, hoxe ezkondu zien, da nere aita jun behar zuen basarrira. Baina nola nere amak ez zekien, ez nahi, ba, gero, ikasi zuen arotza, ebanista, ebanista, oso nola da? Bai, ebanista, bai. Eta arotza. Eta hola etxe zun dana, lana Donostia. Bueno, orduen, hartu zen, nere amak eta nere aitak hartu zen etxe bat, aberatsan etxe bat, markesan etxe bat, zaintzeko. Eta Kontxan zan, bertan, Kontxan. Ah, Mirakontxa da. Mirakontxa, bai. Orduan ez dago halako etxeik, eh? Dana botata dare. Eta orduen ba, nere amak etxia zaintzen zuen pixkat, eta hantxe jaio nintzen nik. Etxe hartan, el Marqués de Miraflores.